Kaixo, Latzilanda naiz, Tolosaldea Lanbide Heziketako zuzendaria. Tolosaldea institutua Tolosan kokatuta dago eta bere helburua Tolosaldeako ikasleei, enpresei eta langilei zerbitzua ematea da, eta horretarako ditugu alde batetiken zerbitzuei dedikatutako zikloak eta gehienbat ziklo industrialak. Bere momentuan enpresak behar batzuk adierazi zizkiguten, bai konektibitate eta digitalizazioarekin lotuta, eta ondorioz Fagor Digital Suiteekin apustua egin dugu, lantalde bat sortu eta ikastetxean implementatzen gabiltza, gero hor ikasitakoa nolabait enpresei helarazi ahal izateko eta bereien egunerokotasunean laguntzeko. Kaixo, Iker Elola naiz, mekanikako irakaslea eta iaztik Fagor Digital Suite instalatzeko ekipoko kidetako bat. Iaz egin genuen lehenbiziko gauza izan zen, tailer konbentzionala konektatu, makina denak konektatuta jarri, eta momentu honetan hortik jasotzen ditugun datuak dira, makinaren kabezala martxan dagoen edo ez, eta baita ere kudeatzen dugu mantenua, bai mantenu zuzentzailea eta baita ere prebentiboa. Ikaslek kudeatzen dute, Fagor Digital Suiteen Job Manager aplikazioa, hor ikaslek lan agindu bitartez mantenuak egiten dituzte egunero, astero eta hilero, eta sortzen dien matxurak bertan erregistratzen dituzte, eta datu horiek denak mes hortatik pasatzen dira Odu izeneko eskolako ERP-ra, eta hor ja ikusten dituzte eskolako kudeatzaileek. Datu horiek denak isurtzen dira alde berean Biki digital batera. Biki digital hortan guk egunero klasera sartzen ganean ikusten dugu tailerraren egoera. Zen makina dauden erabilgarri, zeinek duten matxura arinen bat eta zeinek duten zerbitzuz kanpo uzten dituen matxura larriren bat. Horrekin badakigu tailerraren egoera zein den eta ikasleak nola banatu behar ditugun. Aldi berean, Job Managerren sartzen dugun datu guzti horiek ematen dute ahalmena txosten batzuk lortzeko eta txostenetan ikusten dugu ze makinak zenbat matxura izan dituen urtean, orduan ikusten dugu makina horrek mantenu sakonagoa behar duen bai edo ez, edo aldatu egin behar den, edo erabakiak hartzeko ahalmena ematen dugu. Kaixo, Larraitzueldia Jauregui naiz, Tolosaldea ikastetxeko mekanikako imaiako irakaslea, eta tailerrean Fagor Digital Suite implantatzeko taldekide bat. Urteetako hausnarketa baten ondoren etorri da proiektu hau eta Fagor bera instalatzeako ekimen hau, nolabait gure ikasleak etorkizuneko langile izango diren honetan, nolabaiteko ekarpen bat egitea eta bai tailerrak, ERP-ak uzten duen utxune hori bete nahian, Fagor Digital Suite mes bat tailerko kudeaketa bai ikasleena nola mantenuan ikuspegitikan jartzeko ekimena izan. Fagor Digital Suite baita hemen zenbaki kontrolen ebaien instalatuta daukau, bai makina konektatuta daudelako eta bereziki geuk ikasleekin erronke bidez egiten dugu lan, orduan nolabaiteko lotura hori badaukau, Fagorren kudeatzaile alorra, nola gero tailerrean beraien lana erregistratzeko, Job Managerra erabiltzeko lotura hori. Orduan, beraiek kudeatzen egian lanaginduak eta bideratzen dituzten, nun gero tailerrean lanagindu horiek exekutatzen dituzten, eta gero horre erregistratzen dien datuekin nolabaiteko azterketa egin genezake, beraien ikasleen jarraipen hori egiteko. Bai, eta erronka hau Fagor Digital Suiteena ez da bere hortan bukatzen, erronka bizi bat da eta aurrera begirako bestelako lanketa batzuketare aurreikusten ditugu eta ja da horretan gabiltza. Mekanika tailerra digitalizatzea eta kudeatzeaz gain, salto emango dugu galdaragintzako ikastetxeko galdaragintzako tailerrera, eta gero bide batez baita tailer hauetan instalatuta dauden biltegien kudeaketa ere bai bertatik jarraitzeko asmoa dugu. Eta azkenik, baltimetro batzuk ere bai hartzeko, instalatzeko asmoa deun,
alde batetik, hasiera baten hasiko gean, makinen kontsumoa bera neurtzen, baina gero salto egiteko asmoa dugu, ja ikastetxeko jasangarritasuna bideratze asmora, ikastetxeko instalakuntzetare ere neurketa horiek eitea. Faggot Automation, open to your world.